Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur urtarrilak 25, osteguna, bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Laida Aldaz etorriko da, BBVA Fundazioko Leonardo Bekaren onuradunetako bat dena. Eta beste alde batetik, gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangado etorriko da. Zabalguneko harresien historia eta bitxikeri batzuk kontatzera. Baina, horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1516 urtean, Fernando Katolikoa hil ondoren bere alaba Joanak jaso zuen Aragoiko koroa. Urte batzuk geroago, 1880ean, Nili Bli emakumeak munduari bira ematen bukatu zuen, 72 egunetan. Egun berean, baina 1917an, Danimarkak Virginia uharteak saldu zizkion Amerikako estatu batuei, $25 milioi truke. Eta bukatzeko 2008 urtean, Euskarazko Wikipediak argia saria irabazi zuen, sareko argia atalean. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun. Osasun publikoak hezkuntza materialak sortu ditu jarduera fisikoaren eta sedentarismoaren inguruan. Nafarroa bizikletan kluba aurkeztu du Fiturren turismo jasangarrikoa eta kontzienteagoaren aldeko apustu eginez. Nafarroko artxiboak 58 sarrera berri izan zituen 2023an. Martxoaren 8an eta 9an Gazteen Etxeak 8. Iruña Open 2024 txapelketa hartuko du. Rubik kuboa izango da eta 2024ko Europako txapelketarako puntuagarriak izango dira. Iruñak partaidetza prozesu bat egingo du Donapeako hirigintza garapen berriaren inguruan herritarren eta inplikatutako eragileen ekarpenak ezagutzeko. Proiektuak 5.000 etxebizitza eta parke natural handia aurreikusten ditu. Arantzako lurretan egin nahi duten Azkoa izeneko makroproiektu eoliko eta solasteko batzarra eginen da, Ortziral honetan arratsaldeko 6 herritan Ekaitz elkartean. Berako inauterietako igandean otsailak 11an, inuden eta artzainen desfile eginen da eta antolatzen aritzen den gure txokoa dantza taldeak izena emateko aukera ireki du. Asteburuan hasiko dire Aurtiz Itxuren eta Zubietako inauteak. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean alde batetik, Ipuin kontalaria Artikako udal liburutegian. Ipuin kontalaria kontu kontari ibiliko da Artikako liburutegi publikoan. 4 urtetik gorako aurrei zuzendutako saioa da eta doakoa da. Aldez aurretik ostegunean gonbidapenak banatuko dira liburutegian. Beste alde batetik, Ibai Ahoak liburuaren aurkezpena egongo da Iruñeako Katakrak liburutegian. Aritz Pardinaren estreinatutako liburua da Ibai Ahoak, filosofian lizentziatuta bere formazioaren ejeak eta egunerokotasunak eragindako kezkak ekarri ditu Orriotarra. Aforismoen bidez eta literatura eta filosofiaren arteko mugak jorratuz hainbat kontzeptu eta ideiaren inguruko gogoetak eskaintzen ditu. Arratsaldeko 7etan Katakraken. Bukatzeko, Hotz Ikara kontzertua Burlatako gaztetxean.
Otzikara da lehenbizikoz oholtza baten gainean igarotzen garenean sentitzen duzuna, beldurrak eta arazoak bide batez mahai gaineratuz. Gaztetxea beti izan da talde eta artista berrien babesleku. Sentimendu horiek oholtzaren gainetik behekaldera transmititzeko espazioa. Hau da, otzikara horiek amorru bihurtzeko lekua. Horren baitan, Otzikara Burlatako gaztetxeko kontrakultura aretotik sortua da. Belako taldeak Sigo Rodando diskoa aurkezteko neguko biraren baitan izango da Burlatako gaztetxean. Haiekin batera, Leitzeak, Txuleria Joder eta Arima Zaurituak DJ-a izango dira. 8:00 aurrera, sarrerak 10 euroren truke. Larun batean, alde batetik, Egun Motelak aurkezpen kontzertuak Iruñako Aintzina tabernan. Egun Motelak Iruñeko musika kolektibo neurriak kontzertuak antolatu ditu Aintzina tabernan. Bris, Okimoki eta Nakar taldeek eskainiko dute kontzertua eta gero pintxadak antolatu dituzte Arima Zaurituak eta Gama Rafito Xuxeren eskutik. Sarrerak momentuan bertan. Beste alde batetik, Juslarrotxa Zibiboxean 11:00 12:04 arte, arte laborategia familia artean bilduma ilustratuak. Ez da kaxa bat, izena du eta familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzerakoan, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Diario de Notiziasen titular nagusian, Donapea auzo berriak 5.000 etxebizitza eta parke handi bat hartuko ahal izango ditu. Kordobillako lurretan egongo da. Alde batetik, eraikitako pisuen erdiak babestuak izango dira. Bestetik, erabilerak eta zuzkidurak definitzeko parte hartze prozesua hasi da. Argazki nagusian, Gaiarre antzokiaren kutxa eszenikoa. Titularrean, Gaiarre antzokia eguneratzen ari da. Antzoki honen kutxa eszenikoa berritu du. Kutxa honen elementuak motordunak izango dira kulturgune hau bizitatzen duten konpainien beharrizanei erantzuteko. Goiko berrian, PSN-ek xantaia egin dio Espartzari aurrekontuak ez negoziatzeko. Alde batetik, Altzorrizek eskua luzatzen du Barainainen, Lizarran eta Eguesibarren itunak egiteko. Bestetik, UPN-ek esan du sozialistek kontzientzia txarra garbitu nahi dutela. Eskuineko berrietan, alde batetik, Kaparroso Artaxoaren alternatiba Iruñeko hondakinentzat. Mankomunitateak konponbideak bilatzen ditu lantegiaren itxieraren aurrean. Bestetik, Nafarroako biztanleria sedentarismo indize txikiena duen estatuko 3. da. Azkenik, Nafarroa bizikleta bidez kluba aurkeztu dute 40 agentzia eta hotelekin. Hori koloretako albisteetan, alde batetik, termometroek gora egiten dute ezoiko urtarrila batean, 20 gradura iritsiz Nafarroako iparraldean. Alde batetik, Atletikek Abama Boiro izeneko gorritxoa fitxatu du. 2 milioi euro ordaindu ditu 21 urteko promesen ezker aldekoarengatik. Diario de Navarraren titular nagusian, 3 enpresak mantendu dute Nafarroa barazki izoztuen sektoreko lider nazionala. Birto, Congelados de Navarra eta Gelagri enpresek produkzioaren 75% batu dute. Argazki nagusian, Vanessa Sarasola Puentek Iribarre egin du berriro ibiltzen lortzerakoan. Esoeskeletoak eta Katalin Armendariz Irastoza fisioterapeutak lagunduta. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gipuzkoak hondakinekin faltsutzea leporatu du foru gobernuari. Asensio diputatuak dio Artaxoara egindako bidalketa legezkoa dela. Bestetik, 75 preso ukrainiar zeramatzan hegazkin bat eraitsi dute Errusian. Azkenik, Iruñak aurrera jarraitzen du Donapeako 5.000 etxebizitzekin. Goiko berrietan, alde batetik, Lizarran erditzeak berreskuratu zituen borroka. Bestetik, Gaiarre antzokiaren estena kutxa berria. Bukatzeko, Atletikek Abama Boroiren klausula ordaindu du. Gara egunkariaren titular nagusian, EH Bilduk Nafarroako eredua defendatu du, indar bozkatuenak goberna dezan.
Pello Txandiano lehendakari gai independentistak Nafarroan eta Iruñan irekitako lankidetza gunea goraipatu du, eta politika modu berria Euskal Autonomia Erkidegora eramatearen alde agertu da. Argazki nagusian, Atletikeko jokalariak atzoko partidan sartutako 4 goletako bat ospatzen. Titularrean, Atletik finalerdietara futbolaren oda baten ondoren. Atletikek partida ikusgarri batean 4-2 irabazi zion Bartzelonari eta kopako finalerdietarako sailkatu zen. Goiko berrian, Asensiok gezurtatu egin du Nafarroa eta ukatu egin du lixibiatuen bidalketa. Erdiko berrietan, alde batetik, blokeoak nekazaritza krisiaren ondorioz, kolera asfaltoaren gainean eta elikadura geopolitika. Bestetik, puntako laborategia Euskal Herriko Unibertsitatearen eskura, desagertuak identifikatzeko. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Kiebek 75 preso ukrainiar zihoazen abioi errusiarra eraitsi du. Bestetik, Iranen aldeko milizia irakiarrek erasoak Mediterraneora zabaltzeko eskatu dute. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak Seruniorekin zituen kontratuak eten ditu, eskola jangela askotako kexengatik. Alde batetik, bi aldeen arteko desegite akordio baten bidez eten dituzte kontratuak. Zeinbat herritako ikastetxeetan, catering zerbitzuarekin arazo larriak izan ostean. Bestetik, 17 ikastetxe publikoetan izango du eragina, eta otsailaren 5 aurrera beste enpresa batzuk ariko dira. Argazki nagusian, manifestariak protestan Buenos Airesen, eta polizia haien bidea trabatzen. Titularrean, Argentinan ezetz esan diote estatua desegiteari. Beheko berrietan, alde batetik, Asensiok ukatu egin du Zubietatik Artaxoara gai ekotoxikoak bidali izana. Bestalde, salatu dute Bordeleko errektorea dela euskarari trabak jarri dizkiona. Jarraian, udarik luzeena. 45 urtean, temperaturak 1,2 eta 1,7 gradu artean berotu dira Euskal Herrian, ekialdean gehiago. Ondoren, inoiz baino energia nuklear gehiago produzituko da aurten. Bukatzeko, 75 preso ukrainiar zeramatzan hegazkin bat eraistea egotzi dio Moskuk Kiebi. Euskal Herria irratiko titular nagusian, PSN-ren udal hautetsi gero eta gehiago azaltzen ari dira euskara sustatzearen aurka. Orkoiengo alkate sozialista Alejandro Lópezek euskalduna izatea privilegio bat dela esan eta gero, PSN-ko hautetsiak euskara sustatzearen aurkako gero eta adierazpen gehiago egiten ari dira. Hala Eguesibarren nola tafaian. Ingurumari horretan, PSN-ren zuzendaritzak Orkoiengo alkatea babestu egin du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gaiarre antzokiak orrazi eta makineria esteniko berria muztu ditu. Bestetik, Gorka Urbizuren janela bat zuzenean. Gorka Urbizuk hasiera bat disko berria aurkeztu zuen Iruñako Laba elkartean, eta 3 kanta jo zituen zuzenean, janela bat haien artean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Laida Aldazekin gaude, BBVA Fundazioko Leonardo Bekaren onuradunetako bat dena. Kaixo Laida, zer moduz? Kaixo, ondo eta zuek? Oso ongi, hemen. Bueno, kontatu diguzu pixkatxo bat, zertan datza beka hau? Nori zuzenduta dago, zergatik eskatu zenuen? Ikerketari dago zuzeneratua edo, arlo desberdinetan, ez? Zientzietan, kulturarloan, eta eskatu nuen nire proiektu inperspektif gehiago sakontzeko, eta 1160 pertsona aurkeztu gara diru lagun, beka ontara, eta 58 beka ematen zituzten, literatura eta arte eszenikoentzat 5 eta dantzarako bat, eta horixe bera niri eman didate, orduan oso pozik nago, ze nire lanaren ikerketa beste eremu batera eraman dezaket. Eta noiz eskatu zenuen beka hau? Joan zan urtean, maiatza aldea,
bai? Eta, bueno, emaitza eman zidaten 2023an, eta bueno, oraintxe bertan hasi gara ja ikerketarekin, eta nire ikerketa zera datza, dantza eta arkitektura elkarlanean jartzea. Orduan, leku desberdinetara iristen naiz, eta han dauden arkitektonikoki gustatzen zaizkidan edo interesagarriak iruditzen zaizkidan gauzak berreskuratzen ditut, eta horrekin dantza osatzen dut, dantzariekin batera eta musikari batekin, Juan Maurrizarekin. Eta orduan, ikuskizunak osatzen ditugu, non jendeak edifizio desberdinetan mugitu behar diren, eta mugitzen dijoazen bitartean, dantza desberdinak agertzen dira. Eta dantza eszena desberdinak agertzen dira, eta horrela osatzen ditut nire ikuskizunak. Eta horrean, bi osatuko ditut Bilbon, eta beste bi Madrilen. Osea, beraz, proiektua egina zeneukan ja, eta honekin finantziatuko duzu, edo beste leku batzuetara eramango duzu? Bale, proiektua berez ikerketan dabil beti. Nola, ikuskizunak aldatzen diren arkitekturaren arabera, edifizio desberdinetara joaten garenean, ikuskizuna ere desberdina da, eta ikuskizun desberdin bat osatzen dugu. Orduan, etengabeko ikerketa da, ez? Osea, ez da behin ere bukatzen ikerketa. Goazen leku bakoitzera, ikerketa berri bat egin behar dugu. Bakoitzean, egin behar dugu ikerketa berri bat. Orduan, oraingo hontan, ikerketa hori gehiago sakontzeko aukera dut beste bi hirietan, ez? Bilbon eta Madrilen. Orduan, ara iristen garenean eta aukeratzen ditugun edifizio horietan lanean hasten garenean, hortik ere ikerketa beste eremu batera eramango dugu eta ikuskizun berriak sortuko dira. Osea, ikuskizuna desberdina da segun nora joaten zaren, orduan? Bai, azkenean nola nire lana da, dantza eta arkitektura elkarlanean jartzea, arkitektura aldatzen denean, dantza ere aldatzen da. Orduan kriston lana da. Bai, nahiko lana. Baina, niri asko gustatzen zait, eta lan egiten dudan taldea ere oso jatorra da, eta oso inspiragarriak dira ere. Orduan, ikusiko dugu nola moldatzen garen oraingo hontan, baina nik uste dut ere oso aberatsa dela guretzat ikerketa hau. Ze baloratzen zen beka ematearen orduan, esan nahi dut, zer puntuatzen zuen, zergatik bukatu dute zuri ematen, edo zuk zer uste duzu? Bale, ez nago zigur hori epaimaiari galdetu beharko genieke, baina nik uste dut alde batetik proiektuaren interesa eta ikerketa maila, eta beste alde batetik ere pertsona edo artista edo ikerlearen esperientzia eta aportazioa, ez? Orduan, nire arloan nik badut esperientzia desente eta nik uste dut hori ere baloratu dutela, ez? Eta zuk bakarrik egiten duzu lan edo norbaitekin elkarlanean ari zara? Nire arloan beti egiten dugu lan taldeka, azkenean ikuskizun bat osatzen duzunean, zaude beste dantzariekin lanean, musikari batekin lanean, ikuskizuna antzoki batentzat baldin bada, argi eta soinu teknikariarekin batera ere lana egin behar duzu. Orduan, gehienetan lan egiten duzu
talde batekin. Baina proiektua nire ideia da, nik sakontzen dut ikerketa horretan eta aurrera eramateko esfuertzuak edo nik jartzen ditut eta gero noski baietz taldearekin danak batera osatzen dugu ikuskizuna. Eta orduan momentu horretan dantzariekin batera egiten dudala lan, musikariarekin batera egiten dudala lan, eta haien kreatibitatea ere garrantzitsua da, ze denon artean osatzen dugu ikuskizun hori. Eta zer da proiektu hauek egiteko, egitearen gauzarik zailena? Dirua lortzea. Eta beste batzuetan nola finantziatu dituzu? Alden moduan, batzuetan deitzen naute kontratazio modu batean, eta beste batzuetan egin behar dudana da diru laguntzaren bat eskatu edo kasu hontan bezala beka bat lortu. Orduan beka honek ematen diru bat, diru horrekin dantzari guztiak ordaindu ditzakedan, eta musikaria, eta produkzio edo ekoizpen lana egiten duen arduraduna ere, eta bar. Ze azkenean, ikertzaile bakarti bat baldin bazara, eta zure laboratorioan lan egiten baduzu bakarrik, gauza bat da, eta gastu batzuk dituzu, eta batzuetan ere teknologiarekin lan egiten baduzu, gastuak ere handiak izan daitezke, teknologia garestia delako, baina gure kasuan beti izaten da nahiko garesti, ze azkenean ordaindu behar dugu talde batean lan egiten duten pertsona guztiak ordaindu behar ditugu. Orduan, batzuetan iduritu dezake diru laguntza bat edo diru desente dela, baina gero, azten zarenean jende guztia ongi ordaintzen, ez da inbestekoa, ze azkenean, daukadan taldean, badira 6-7 dantzari, gehi musikari bat, gehi ekoizpen lan egiten duen beste pertsona bat, gehi kanpoko begirada egiten duen beste pertsona bat, eta horrela, azkenean taldea ere onditzen da, eta jende guzti horiei ordaintzeko behar dena da dirua. Eta hori da gehienetan gehien kostatzen duen dena, ez? Diru guzti hori berreskuratzea jende guztia ongi ordaintzeko. Eta oraingoan zenbateko beka izan da? 38.850 eurokoa. Eta horrekin zehazki zer ordainduko duzu? Batez ere dantzarien soldatak eta musikariaren soldata eta ekoizpen lana egiten duen pertsonaren soldatak, batez ere soldatak. Azkenean pertsona guzti horiek egin behar dute nerekin denbora bat lan egin ikerketa horiek aurrera eramateko. Orduan, batez ere hori. Ze azkenean guk nola ez dugun antzokietan lan egiten, baizik eta egiten dugun lan edifizio desberdinetan, ez dugu eszenografiarik eta ez dugu gastu hori, baina bai behar dugula jende desente lan egiteko, ze azkenean jende guzti hori, edifizio handi horiek nolabait betetzeko ezin dut egin bidantzariekin. Behar ditut 6-7 eta batzuetan gehiago. Orduan, horrek koste bat baduka. Eta gero, ikuskizuna ospatzen denean, ulertzen dut, bueltatzen dela diru hori. Harrera ona dauka orokorrean. Ez, ze azkenean nire ikuskizun horiek doainik izaten dira. Orduan, jendea etor daiteke, beti betetzen dira eta beti jendea ateratzen da oso pozik, baina alde batetik errebindikazio
bezala, zera egin nahi dut, edozein leku izan daitekela eszenatoki bat, horregatik ez dut antzokietan lan egiten, baizik eta antzokiak ez diren lekuetan, eta antzoki bihurtzen ditut nire dantzarekin, eta beste alde, nahi dudana da, dantza jende guztiari eramatea, eta ez dadila izan, bakarrik talde batentzat, baizik eta jende guztiak disfrutatu dezala dantzarekin. Eta berreskuratu ere, dantza aldera, igual interesa ez duten pertsona batzuk ere, ez? Eta horregatik, orain arte doainik izan dira. Eta saldu dezakezu nola izan den sormen prozesua eta hasieratik gero ja antzesten duzunera arte? Batzuetan dantza estudioan osatzen ditugu koreografia batzuk, eta gero espazioetara eramaten ditugu, eta han adaptatzen ditugu eta aldatzen ditugu, eta beste batzuetan bertan egiten dugu lan, eta espazioak dituen ezaugarriekin lan egiten dugu, eta ezaugarri horiek dantza bihurtzen ditugu. Hau da, leku batean dauden materialak, adibidez, edo argia, edo espazio aldaketak erabiltzen ditugu dantza horiek osatzeko. Proiektua deitzen da In Perspective, perspektiba desberdinetatik ikusleak begiratu behar duelako. Batzuetan goitik bera, beste batzuetan leihotik kanpora, beste batzuetan zirrikitu txiki batetik, eta orduan baita ere ideia da ikuslea aktibo izatea, aktiboki mugitzea ikuskizunaren barne, eta erabakitzea nora begiratu behar duen, edo ez diegu dana horrela aurkezten, baizik eta bereganatzen saiatzen gara. Eta beraiek ere aukeratu dezatela edo egon daitezela adi, ea nora begiratu behar den eta nora zuzendu behar diren, ez? Eta nola egiten duzu arkitektura eta musika batzeko edo? Dantza eta arkitekturaren modu berean. Baita ere ikusten dugu espazio horrek duen sonoridadea, ze materialak dauden espazio horretan eta erabili ditzakegunela ez musika hori osatzeko, eta bar. Eta erritmoak erabiltzen dituzue, musikaren erritmoak edo? Bai, Juanma Urriza da bateria jolea, eta berak ditu perkusio instrumentu desberdinak, eta etortzen da, erakusten dizkigu, nik berarekin batera erabakitzen dut ze instrumento dijoa zen hobe espazio honetarako edo beste hontarako, eta gero bion artean ikusten dugu ze musika mota behar duten dantza estena desberdinak, ez? Eta ikusi dugu ere zure ibilbide artistikoa oso luzea izan dela. Azaldu ezakezu pixkat zer egin duzun ibilbide horretan zehar? Egin ditutu milaka gauza. Modu laburrean. Batez ere, hasi nintzen dantzari bezala, eta gero sortzaile bezala, eta azkenek urteetan deitzen naute artista, disiplina anitzeko artista, ze disiplina batetik bestera mugitu izan naiz, ikusmira handia dudanez, batzuetan interesatu naiz ikusentzunezko arteetan, beste batzuetan arte plastikoetan, baita ere
batez ere dantza eta koreografiaren arloan, musika arloan, eta bueno, alde batetik bestera mugitu izan naiz, eta hoien arabera osatu ditut obra batzuk edo besteak. Eta gero ere osatu nuen edo sortu nuen jaialdi bat hemen, Iruña, Donostia, Bilbon eta Frantzian Pai de la Luaga aldean ospatzen den jaialdi bat, dantza, zinema eta teknologia berriak elkarlanean jartzen dituen jaialdi bat, zinetika izenekoa, eta gero La Factoria Choreographic Center ere sortu nuen, Marta Coronadorekin batera, zuzendariak gara, eta bueno, da zentro koreografiko bat, Noainen dagoena, nun ikasle desberdinak ditugun, mundu guztiko ikasleak etortzen dira, nazioarteko ikasleak, eta bueno, dana ingeleraz da, ze bueno, leku guztietako jendea dago hemen, eta gero ere erresidentzia edo egonaldi artistikoak eskintzen ditugu, artista desberdinak etorri daitezen, beraien sorkuntza lanak aurrera eramateko. Jo, zenbat gauza. Eta noiz hasi zinen mundu honetan? Zenbat urte daramatzu? Hasi nintzen dantzan 5 urtekin. Eta beti izan nuen argi, arte munduan egongo nitzela. Ze, ez dakit, beti argi eduki nuen, eta hori izan da nire pasioa, eta nire bizitza egon da pasio horren menpe. Beste lurralde batera joan nintzen lan egitera hemen ezin nuelako horretaz lan egin, eta bueno, gero bueltatu naiz, hona etorri nahi nuelako, nik izan ez nuen aukera eskintzeko beste batzuei, eta horregatik ere sortu genuen La Factoria, eta horregatik ari naiz ere zinetika eta beste proiektu batzuk aurrera eramaten, bueno, gizarte kulturalago edo artistikoago bat bultzatzeko. Eta etorkizunean, ze proiektu dituzu buruan, etorkizunerako? Dauzkat proiektu pila bat ilara batean hor itxoiten. Baina ez dut denbora gehiegi beste proiektu gehiago aurrera eramateko, ze ditudanekin ja banago oso lanpetuta. Orduan, baditut igual labur metrai batzuk egiteko ideiak, beste ikuskizun batzuk ere egiteko ideiak, baina oraingoz ez da izango posible, hori, inperspektibekin, faktoriarekin, zinetikarekin, ja banago guztiz lanpetuta. Orduan, ez dut denborarik orain beste proiektu batzuk martxan jartzeko. Eta ja, bukatzeko, zehozer gehiago esan nahi duzu, zehozer utzi dugu, ezakit? Ez, nik uste dut denetarik hitz egin dugula, eta bueno, pozik nagoela jaso dudan beka honengatik, ze nire ikerketetan aurrera, edo nire ikerketak sakontzeko aukera oso polita delako, eta eskintzen didatelako, eta bueno, nik uste dut dela kultura garrantzitsua dela gizarteak hobe pentsatzeko eta empatikoagoa izateko, eta horregatik nagoela ni kultura arloan muginduta, eta horregatik pentsatzen dudala garrantzitsua dela horrelako bekak edo diru laguntzak edo laguntza egotea, existitzea, ze egiten dugun, artistek egiten dugun lana garrantzitsua delako, eta horrekin bukatuko nuke. Bale, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zure lanak gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei, nire lanari buruz interesa erakusteagatik. Bueno, ondo izan, agur. Agur.
gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, osteguna, antizikloiaren eraginpean jarraituko dugu. Goizean goiz hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, baina goizak aurrera egin ahala ipar-mendebaldera aldatuko da. Horren ondorioz, litekeena da kostaldean behe-hodeiak agertzea. Gainerakoan ez dugu aldaketa handirik espero, eta giroa eguzkitxoa izango da zonalde gehienetan. Lehen orduetan, lainoguneak ager ditzake barnealdean. Temperatura maksimoak pitxin bat jaitsiko dira, bereziki iparraldean. Ostiralean, hodeiekin batera, ostarte batzuk izango ditugu zeruan, eta temperatura apur bat jaitsiko da. Zeruan gehien bat erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira, eta kostaldean behe-hodei batzuk ere bai. Hala ere, eguneko momentu askotan giroa argia izango da. Goizean, mendebal-ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean ipar-ekialdekoa. Iparraldeko haize horrekin temperatura maksimoak pare bat gradu jaitsiko dira, eta modu orokorrean 16–17 gradu artekoak izango dira. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo, Bigarrena. Bai. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzaileetako bat dena. Kaixo, zer moduz? Arratsaldeon, ongi eta zuek? Ongi. Bueno, gaur zabalgunearen proiektu militarrei buruz hitz egingo dugu, ezta? Bai, orokorrean egin ez zirenak batez ere, iaia guztiak ez ziren egin. Eta ze garaian aurkeztu ziren edo prestatu ziren proiektu hauek? Iruña gotortzeko. Bai, baina ze urtean edo? Ze urtean. Pues hasi ziren, indartzen, batez ere indartzen, serioski hartzen, 17–18 eta 19. Mendeetan. 19. mendea bukaeran, erditik aurrera, batez ere erditik aurrera, utzi zen proiektuak egiteari, utzi zioten, alde batetik oso garestiak zirelako, eta beste alde batetik zarkituta edo lekuz kanpo geratu zirelako, artilleria gero eta garatua gauzelako, eta gero azken momentuan ere bai hasi zirelako erabiltzen gerretan hegazkinak. Eta hori, hegazkinen kontra, harresia gotorlekoak eta hori, ez zuten ezertarako balio. Ordan, igual hasiko gara pixka bat horren inguruan azaltzen zergatik gotortu, Iruña zergatik gotortu. Espainiako beste hiri askotan gertatu zen bezala, baina Iruñan batez ere, nahi hori, edo borondate hori izan zen oso markatuta. Zer dauka berezia. Bai. Zergatik, Europatik sartzeko, Espainian, peninsulan sartzeko, bide zuzenena eta errezena Orreaga ingurukoa da, ez? Ordan, Orreagatik zuzenean lehendabiziko hiria da gurea, ez, Iruña, eta ordan, batez ere konkistaren ondoren, ikusi zuten beharrezkoa zela gotortzea. Eta gotortze hori izan zen, oso sendoa, oso markatua. Eta Espainiako proiektu bat zen edo hemen Iruñakoa? Ez, Espainiakoa, bai. Erregeak aginduta, Carlos Lehenengoak, lehendabiziko, gero Felipe Bigarrenak eta gainerako guztiak, ondorengo guztiak, berdin jarritu zuten, ez? Kontua, hiria, nahiko hiri txikia zen momentu hartan, pensa ezagun, 14.000, 18 garren mendean, 14.000, hasieran, biztanle zirela hemen Iruñan. Eta, bakarrik gotorlekuak eta harresiak eta zaintzeko, soldaduak beziren. Eta egin zuten kalkuloa zen 10.000 soldadu. Pensa ezagun, 14.000 biztanle eta 10.000 soldadu. Eta gainera, hau ere, Iruñan baziren konbentu eta eliz asko.
Orduan, apesak ziren, apesak monjak eta fraideak asko ere bai. Osea, biztanlegoaren erdia baino gehiago gainera kanpotarrak guztiak. Orduan, hor ziren gauzak. Hori alde batetik, beste alde batetikan dirua eta materiala. Osea, harresiak egiteko, harriak behar dira eta langileak. Langileak nondik? Pues hemendik. Baina, eta soldaduak kanpotik, normalean kanpotik ekarriak, baina beti eskasa ziren eta oso gaizki ordainduak, eta berandu. Ordan, hemengo soldaduak, eta agertzen da zera dokumentuetan, agertzen da askotan, pobreak bezala, kalez-kale diru eske ibiltzen ziren, ordan. Nahiko desastrosoa zen, ez? Zergatik, gotortze horren oinarria agirietan agertzen da argi eta garbi. Zergatik, Iruña delako llave y antemural de las Españas. Llave, zuzentzen zen, llave y antemural de las Españas. Beraz, gotortu behar zen. Orduan, hasi zen, irakurriko ditut esaldi batzuk, erdarazko esaldi batzuk, nahiko argiak direlako, azaltzeko orduan. Hasi zen, ziren proiektuak egiteko, eta harresiak, otorlekuak, eta Ciudadela. Ciudadela zen, la estrella de la corona, ez? Ciudadela, oso ikusgarria, eta da. Bai, oraindik ere. Oraindik ere badago, eta eskerrak oraindik ere badagoela. Gero ikusiko dugu, kolokan egon zela ere, bai, Ciudadela ere kolokan izan zela. Bai, zati bat, ja, kendu zuten. Bueno, bai, baina osoak kentzeko ere, bazegoen asmoa, orduan. Eta orduan, badaude bi esaldi, garai hartakoak, nahiko adierazgarriak direnak. Iritziak, ez? Militarren iritziak. Lo más acertado en estas materias de fortificaciones es que después de resuelta una vez y empezada una opinión, no conviene admitir otra aunque haya conocida mejoría. Hori izan zen dinamika bat, hemen oso Iruñan oso argia izan dena, ez? Hau esan zuen Tiburcio Spanocchi, izeneko ingeniari militarrak. Osea, ezen edonor, zen tipo nahiko jantzia. Eta hau dokumentoa gordetzen da Simancaseko artxibo nagusian. Eta beste alde batetikan, eta hau ere nahiko adierazgarria da, los ingenieros son como los médicos, que lo que hace uno contradice otro, y siempre en daño del enfermo. Bitxia da, ez? Eta hau ere esan zuen Antonio de Herrera, Gaztelako kolonikalariak, eta Vespasiano Gonzaga erregeordearen idazkaria. Vespasiano Gonzaga hori izan zen hemengo erregeorde bat, tipo honek bultzatu zuen Ciudadela eraikitzea, eta baina bera erregeordea zen. Erregeak, Felipe Bigarrenak, agindu zion, enkargua eman zion, El Fratin izeneko ingenieri militar kapitan bat zen, italiarra. Eta berak bazuen bere proiektua, bere irudia, Ambereseko Ciudadelan, pentagono bat. Eta berdin egin zuen hemen. Baina erregeordea ez egoen oso ados. Batez ere ez orokorrean, baina detailetan eta xetasun batzuetan ez egoen ados. Eta orduan haien artean liskarra gertatu zen, ez? Eta orduan horregatik esaldi hau, ez? Osa, badaudela eta iritzi desberdinak, baina behin hasita hobera zegoen bezala, gaizki edo ongi, baina zegoen bezala jarraitzea. Orduan, iritzi horiek markatu zuten nolabaiteko garapena, garapen militarra Iruñan. Baina horrek ere izan zuen eraginak, ondorioak, noski, Iruñeko bizimodua oso eraginda suertatu zen horrekin. Batez ere, bi adibide esateko hezkuntzan.
Hezkuntzan eragina zuen. Eta nola, hezkuntzan? Bueno, pues, omen zen, garai batean, esaten ari gara, 17. menderen hasieran, duela, laurehun urte. Asmoa zen hemen unibertsitate bat jartzea. Eta zen jarri. Zergatik? Militarrek kontra egin zutelako. Zergatik? Pues iritziak olakoak zelako. Los estudiantes, como son gente moza e inquieta, son amigos de novedades y fáciles para provocantes a ocasión. Eta, aparte, beste alde batean. La mezcla de soldados y estudiantes para plazas de frontera es de mucha inquietud. Orduan, horrek adierazten digu zenolako boterea zuten militarrek hemen. Osea, unibertsitatea ezen egin, eta badakigu 20. mendera arte ezela egin. Gero beste alde batetikan, horrek, militarizazio horrek ekartzen zuen arriskua. Biztanlegoaren aldetikan arriskua zergatik, lehergailuak zirelako. Orduan, bolborategiak jarri behar ziren, non hirian? Babestuta zegoelako, ez? Orduan hirian, bolborategiak hirian zeuden. Beste alde batetikan, bolbora egiteko fabrika bat, lantegi bat, lantoki bat behar da, eta jarri zen. Eta non? Eta jarri zen San Pedro inguruan. Bolbora egiteko behar zen errota. Osa, errotan bidez egiten zen, ez? Eta horren errota jarri zen San Pedro, errota non jarri, ibaiaren ondoan. Eta tokia zen, San Pedro zubiaren inguru hartan. Oso hurbil. Gaur egun hondarrak badaude oraindikan, eta ikusten dira, eta horren ondoan jarri dute jolastoki bat, jolas parke bat, eta oso paseoan ibiltzen baldin bazara Argai baitik, barrakak jartzen dituzten toki horretatik pixka bat, han dago jolas parke bat, eta inguruan ikusten dira oraindikan hormak eta hondarrak eta historiak. Han fabrikatzen zen bolbora, eta dirudienez oso bolbora fina zen, oso ona. Oso ongi egina. Baina zer gertatu zen? Lehertu ez, halako batean lehertu zen bitan gainera. Urte batzuetan barna, bi aldiz lehertu zen. Lehendabizikoan, sekulako estanda izan zen. Kaltetua gertatu zen, Nafarroako jauregia, orain artxibo nagusia dena, hori kaltetuta sortatu zen, lehendabiziko estanda hartan. Eta urte batzuk pasata, bigarren estanda batean, katedrala sortatu zen kaltetuta. Eta orain dikan aztarnak badaude. Begiratzen baldin badu katedrala, arbotanteetan, kontrafuerte horietan, guztietan bat ziren, apaingarri batzuk, pinakulo batzuk, eta horren ikusten dira, hegoaldekoak han daude, baina iparraldekoak ez, iparraldekoak desagertu ziren estandan. Aurretikan begiratzen badugu? Bai, aurretikan begiratzen badugu. Kuria kaletik igotzen? Bai, ezkerraldekoak. Hortik begiratuta ezkerraldekoak. Etan, desagertu ziren guztiak, desagertu desegin egin ziren. Eta behirari guztiak ere bai, bidriera guztiak ere bai, estanda horrekin. Odan, jendea zegoen beldurrez, argi eta garbi. Hain beldurrez, urte pasataia 19. mendean, Ziudadelan jarri nahi izan zuten tximistorratz bat, tximistorratza para raios bat, duela gutxi, bazen oso innovazio potentea, bakarrik 40 urte lehenago inventatu zuten. Benjamin Franklinek inventatu zen tximistorratzak, eta berehala jarri zen hemen. Jarri nahi zen hemen. Udalak bere protesta, bere kezka agertu zen, Ziudadela barruan tximistorratzak, tximistak erakartzeko, eta han ere bai lehergailuak. Horan edo zin momentutan estanda egin zezaketen
hori guztiak, ez? Eta ordan protesta egin zuten ezertarako balio. Azkenean jarri zen, eta ezen problemik izan. Problema ez zegoen, baina beldurra oso sustraituta zegoen hemen Iruñean. Orduan, bueno, kontua da, hori guztien ondorioz, ja gotortu behar zela, ez? Harresiak eraiki ziren, gotorlekuak batzuk ere bai eraiki ziren, eta txosten militarretan ere bai agertzen da beste gauza, pitxi bat, eta da Iruña meseta batean dago, ez? Meseta baten gainean, mutur batean. Ez du betetzen meseta osoa, bizik eta, garai hartako Iruña, ez? Mutur bat bakarrik, katedrale inguruko zera hori, ez? Zabalguneak enduta, pentsa ezagun Iturrama, Donibane, hori guzia, utxik zegoen, ez? Orduan, alde batetik, meseta bat defendatzea da oso erreza. Zu gainean zaudelako eta etxaiak azpian. Orduan, alde horretatik erreza. Eta beste alde batetik lurrazpikoa delako tuparria. Osea, lurraren azpian, 7-10 metrotara jagetzen da arkaitza. Baina arkaitza da tuparria. Eta tuparria gogorra da. Gogorra eta gainera iragazezina, impermeablea da. Orduan, han zimientoak jartzeko, erreza da, sendo jartzeko, ez? Baduzu arroka, arkaitza oso hurbil. Orduan, txostenetan agertzen da hori, ez? Osea, gotortzeko erreza zela alde horretatik. Gero ikusi zen bazirela problemak, bestelako problemak. Baina momentuz, hasiera batean, gotortzeko erreza zen. Orduan, hasi ziren proiektuak egiten, eta hola, eta harresiak ja egin ziren, baina 19. mendearen, 20. mendearen 2. hamarkadan ja, bota ziren, Zabalgunea eraikitzeko. Baina horietaz gain baziren beste proiektu batzuk, eta horiek dira jorratuko ditugunak bai gaur, bai urrengo batean, ez? Egin ez zirenak, eta zorionez egin ziren, ez bestela Iruñeko hirigintza, arras aldrebestuta gertatu zen, ez? Orduan, aipatzeko, banan aipatzeko pixka bat, hasiko gara ekialdetik. Ekialde zer dago? Dago erreferentzia puntua, Txantreako aldapa. Labrit pilotalekua, hor, Labrit pilotalekua ez zegoen. Baina horren atzean badago oso gotorleku potentea, eta da bastioi bat, ez? Labrit bastioia, Labriteko bastioia, Birugarte, gure artean herrian, izen herrikoia da Birugarte. Eta da oso potente ikusten da. Zer da, zubia dagoen tokian, hor? Bai, zera Barbatzanara joateko, Redinaldera joateko, han badago gotorleku sendo bat, harresian txertatuta. Kontua da, azpian duela sarbidea, Txantreako aldapa, ez? Orduan, horrek defendatzen zuen aldapa. Baina artilleria gero eta luzeago iristen zen, eta orduan urrunagotik egin zezaketen erasoa. Orduan, hori ere, bastioia bera, babestu behar zen. Horregatik, beste aldera, eraiki zuten bi bastioi, bata San Bartolome, oraindik dagoen bakarra. San Bartolome orain da harresien interpretazio zentrua, oso interesgarria da, sartzea handik. Eta hori, bizkat, bazterrean geratu zenez, mantendu da. Baina gero, gorago, Tejeriako bastioia eraiki zuten. Tejeriako bastioia bazen gotorleku bat. Orain, Zezen plaza dagoen tokian. Osea, gaurko Zezen plazaren azpian badaude ondarrak, bastioi horren ondarrak. Eta hortik ja, harresi osoa. 20. mendean desegin zena, baina harresi osoa. Baina harresi hori geratzen zen justo lautadaren
aurrean, osea, harresitik eta pentsa dezagun, zera zalduraino Soto del Ezkairu, osea, han dago, hori guztia zen lautada, gaur egun Zabalgunea, entzantze, Zabalgunea dagoen tokian, hori zen lautada bat, oso luzea, eta klaro hori defendatu behar zen. Eta, klaro, zuzen harresia bakarra defendatu beharra ezen nahikoa. Orduan, aurretik pentsatu zuten babestea ere bai. Orduan, gotorleku batzuk eraikitzea. Eta orduan, lehendabizikoa izan zen, hasteko, ordenean, Labriteko Ornabekea izenekoa. Osea, harresiaren aurrean, eta San Bartolome eta horiek aurrean edo inguru horretan, ornabeke bat. Eta noiz egin zen? Ezen egin, hori proiektatu, bakarri proiektatu. Bai, hori guzia 17-18 mendeetan. Saltoka ibiliko gara, 17-18 mendeetan. Ezen egin. Adiraziko dugu pixkat, zer den ornabeke bat. Da, gotorleku berezi bat, San Bartolome gotorlekoa adibidez, da, bere mota, bere estiloa da, Medialuna, horregatik Medialuna parkea izena jarri zioten horregatik, ez? Eta da, punta bat, eta atzeko alde bat. Soldaduak sartu eta atera alizateko, ez? Baina, gotorlekoa bera da, olako aurrera punta bat. Ornabeke bat ez da horrelakoa. Da, esaten da, Ainara Bustanekoa, de cola de golondrina. Dira, bi punta, kanporantz, gainaren Bustanekoa bezalakoa, eta lau harresi. Bi aldeetan, eta bi aurrean, baina txoko bat eginez. Zergatik, elkar defendatzeko. Tiroak elkarrekin, zati bat, ondokoak defendatzen du. Eta berak, ondokoa defendatzen du ere bai. Ordan, hori zen ornabeke bat. Olako bat eraikitzea pentsatu zuten. Eta ornabeke horrek beteko zuen, pentsa ezagune, Medialuna parkea, jaia esateko, Sarasate monumentua dagoen tokiraino, helduko zen gutxi gora bera. Osea, Medialuna parkea fuera. Ezen eraikiko, ez? Ezen egin zergatik, pentsatu zutelako, ikusi zutelako, artilleriaren kontra azkenean ezela baleogarria, gero eta potenteagoa zelako, ez? Iruña gotortzearen prozesuan beti gertatu da gauza bera. Gotorleku bat edo defensa bat eraiki, eta berehala obsoleto, osea lekuz kanpo geratzen zen, zarkituta, eta abandonatzen uzten zen, eta beste modernoago bat. Asko kostatzen zitzaielako egitea edo? Ez, eraiki, osea, diru asko behar zen, eta lan asko, lan handia ere bai, behar zen. Baina begin egin da, artilleria garatuagoa zegoen. Horan, ez zen baliagarria. Osea, ahulegia zen aurre egiteko kainoi modernoei, ez? Orduan, beste bat, modernoago, sendoago eta diseinu egokituago, ez? Baina, eraiki arte, osea, ez da eraikitzen egunetik egunera. Orduan, urte batzuk behar dira, eta urte desente. Behin bukatuta, kainoiak, artilleria, garatuagoa zegoen. Orduan, urrunagotik egin zezaketen tiroa, orduan, ez zertarako balio. Eta beti ibili da horrela, gero azkenean ikusiko dugu, beti ibili da horrela, zera Iruña. Osea, diru asko gastatu da, eta azkenean alferrik. Alferrik ez, orain turistikoki balioa duelako, ez? Zapropolitada ikusteko, eta kargarriak eta turistak etortzen dira ikustera, ez? Politak direlako. Areago, eraitzi ez bat ziren bestea. Osea, harresi osoa eta sistema osoa izango pagenu oraindikan, Iruña izango zen oso hiri turistikoki oso erakargarria, jendea etortzeko, ikusgarria izango zelako. Baina, duguna oso ikusgarria da, geratzen dena oso ikusgarria da. Total, ornabeke hori ezen egin. Pentsatu zuten,
mendebalderago ere gotortu beharko da, zabalgunea, baina ondoan izango zen, ja, iturrama, osea, badaude ja lautada asko, ez? Lautada zabala. Eta horren, hori ere, babestu behar zen, harresiaren aurrean, beti pentsatu behar dugu harresiaren aurrean gaudela. Eta horren, pentsatu zuten Tejeriako ornabeke bat, ornabekea izeneko, beste ornabeke bat, hori izango zen egina gaurko Etxezen plazaren aurrean, eta itzela zen. Osea, hori zen, Etxezen plaza ikusten baldin badugu erreferentzi moduan, izango zen 3 aldiz handiago. Eta ze aldera, zegoen? Hegoaldera. Osea, lautada aldera. Eskolapios... Bai, beraz, Eskolapios, Salestarrak, eta inguruko etxe guziak ornabekearen barruan geratzen ziren. Osorik ziren 4 etxe multzo, 4 manzana, barruan. 5. bat ertze batean, 6. bat beste etxe batean, eta 7. bat aurrean. Osea, ornabeke hori iritsiko zen Meriñalde plazaraino. Jaia, osea, sekulakoa. Zabalgune osoa, zabalgunaren erdia, lehendabiziko zatia, ezin izango zen zera eraiki. Horregatik, hasieran komentatu dugu, hori eskerrak zorionez ez ziren egin. Ze bestela, Iruña geratuko zen txikia. Gainera, Ziudadelatik oso gertu dago hori. Ez pensa, jaia kilometro batera oraindikan. Bai, kilometro, nahiko luzea, nahiko toki. Horregatik, zonalde hori guzia gotortu behar zen. Horregatik hasi ziren, bat proiektatuz. Ondoan beste bat, eta horrela, harresiaren aurrean gainera guziak, ez? Hordan, lautada osoa betetzeko, gutxi gora bera, ez? Eta lautada da oso handia, kilometro bat izango zen. Hordan, Tejeriako ornabekea. Gero, harresian, orain Carlos Hirugarrena etorbidea dagoen tokian, hor bertan bazegoen gotorleku potente bat harresian txertatuta, harresian bertan parte bezala, egina, eta zen erreginaren bastioia, handia. Zen puntakoa ere bai, ezen ornabeke, puntakoa zen, eta punta hori, pixka bat irudia egiteko, egongo zen, Carlos Hirugarrenaren 12 zenbakien artean. Hau da, lehen mango denda zegoen, gainean PP alderdi politikoaren egoitza, Araño. Araño heltzen zen harresia. Eta hori egin zen, gero desegin egin zen. Eta, por cierto, Carlos Hirugarren etorbidearen aparkalekua egin zutenean, lurra azpian, agertu ziren harresiak. Eta oraindik batzuk mantendu dira, orain sartzen baldin bazara aparkalekuan, oraindik ikus daitezke harresi batzuk, ez? Osea, Araño heltzen zen, nolabaiteko hiria, baina ez hiria, gotorlekua nolabait esateko, hiria zen, Gazteluko plazatik haratago. Bueno, horren aurrean beste ornabeke bat. Beste ornabeke haundia. Eta iritsiko zen, zera plazaraino ere bai. Osea, orain, kasi San Francisco Javier Eliza dagoen tokiraino, araño helduko zen. Beraz, zonalde hori guzia, arras militarizatuta egongo zen. Ezen egin. Alde batetikan oso garestia zelako, beste alde batetikan artilleria gero eta garatuagoa zelako, baina batez ere dirua, Pentsatu behar dugu, diru hori nondik ateratzen zen. Printzipioz, agindua zen erregearena, Espainiako erregearena. Beraz, printzipioz berak jarri behar zuen dirua. Jartzen zuen dirua? Ba ez. Gerretan ibiltzen zen, Europako, ez bazen Frantziarekin, bazen Italiarekin, eta ordan dirua, azkenean ezen iristen. Egin zenaren dirua, egin zen zati horretarako dirua,
pues gehiena Nafarroak berak jarri zuen. Nafarroak berak. Osea, errege ordeak zergak igo zituen, eta ez zion eragin bakarrik ez era jende xumeari, ez noblei ere bai. Noblei eta jartzen zuen, eta idatzita dago, baiten, uste dut ekarri dudala. Ez dut ekarri, baina esaldia jartzen du, algunos de los nobles no tenían ni manta para abrigarse, ni caballo para, o sea, saldia saldu behar zuten. Eta enpresa ezagut, zenolako diru eskaera izan zen, ez? Eta materiala aparte, harriak, zura, basoak ere geratu ziren pixka bat txikituta. Eta orduan, azkenean gauza hauek ez ziren egin. Hori zen hirugarren bat, erreginaren ornabekea. Eta gero, ja ez dakit nola ibiliko garen denboraz edo. Igual azkenekoa ja. Azkenekoa igual utziko dugu datorrenerako, zeda luzeago, hori bai eraiki zela. Eraiki zen eta desegin zen. Eta zen printzearen fuertea, printzearen gotorlekua. Hori ezaguna izan da, Iruñan, eta azkenean ere porrot egin zuen eta utzi behar izan zuen. Igual, datorrenean, hasiko gara horrekin, ze hori oso kurioso da, oso bitxia da, ze zonaldea defendatzen zuen, eta batez ere nola. Eta azkenean ikusiko dugu nola gaindituta gertatu zen. Hau da, azkenean, lehen esandako bezala, ez zen ezertarako balio izan. Oso egin. Bale, jarraituko dugu beste... Bai, hau guztia komentatuko dugu gaur arratsaldean bertan. Hori itzaldi baten. Gaur itzaldi bat daukazula, ez? Non zen? Zabalguneko Zibiboxen, hau guztia landuko dugu, jorratuko dugu. Eta ze ordutan? Zazpietan izango da, euskeraz izango da, hori bai. Euskeraz izango da. Eta zenbat denbora egongo zara? Izango da ordu terdi bi ordu, gero galderak eta historiaekin, luzatuko gara pixka bat. Eta orduan, gaur ikusi duguna eta hurrengoan ikusiko duguna, hor bertan zera landuko dugu pixka bat. Bale, primeran, mila esker berriro gurekin egoteagatik. Zuekin, plazerra izan da. Eta horrengoan jarraituko dugu. Onda izan. Berdin. Gaurkoz hau izan darena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.